partidaren hasiera oso izan da, ezta? Nik uste aurreneko minutu erabat kasu honetan oso minutu onak izan diala, joku ondo ibili gehala, eta agian porteria aurren ze falta izan zaigu, ez? Gero aurreneko gola nik uste mina indigula, nire ustez falta bat egon da, eta nire ustez momentu baten partidutik anatea gaituzte, ezta? Eta gero, bigarrengo eta hirugarren gola pena bat izan diat, nik uste merezi ez genula, ezta? Emaitza hori azkenen deskantxun. Dinamika txar bat ondorioz etortzezanen zai izatea, ez? Nik uste gaur taldeak orokorren partido nahiko ona jokatu dula, baina, azkenen erabakik izan dira, batzutan okerrak eta horretik partio galdua, ez? Baina bestela guztua, talean jarrerakin guztua. Azkenen dinamika txar bat ondorioz etortzezanen zai izatea, ez? Nik uste gaur taldeak orokorren partido nahiko ona jokatu dula, baina, azkenen erabakik izan dira, batzutan okerrak eta horretik partio galdua, ez? Baina bestela guztua, talean jarrerakin guztua. Etxeko azkeneko bi partidua galdu egin dira, tartean kanpoan berdin du, 9 puntutik bakarra, ez da bolada ona, ze falta zaio taldeari? Bueno, kirola da. Azkenen egunero gabiltza entrenatzen, da nik uste bola honak baita ere etorriko jala, ez? Pentsatu behar da azkenen denboraldi bat luzea izateala eta atibajuk izateala, ez? Batzure izateala, bestatutan galdu, jokalarien jarrera ona da, egokia da, orduan nik pentsatzet emaitza honak etorriko dira, bai. Uste, saiatu behar deula, 6. postua hori lortzen, ez da? Bueno, nik uste ikusizkio guaintxe bertan tabla, nik uste dana ekipo guztik hortxe gaudela, orduan, urrengo osteko partidua hasi behar deula bihartik aurrera prepatzen, eta animo hondikin, ez da? Nik uste bigarrengo zatia oso positibo izan dela gaurkoa, eta horrekin gehiatu behar deula, ez da? Bueno, nik uste hasieratik beraien nagusi izan dira. Bueno, uste lehenengo 10 minutuk igual gurek izan diala, baina lehenengo zati bukaeran ratxa positibo baten 2 gol sartu izkiduten nahiko azkar, da partidua beraien alde jarri da zentzu hortan. Nik uste lehenengo zatin ondo indeula, bakarrikan inditun akatsak izan diala, beraien nolait esateko punto fuerte dagokionez. Eta orduan akatsoiek oso garesti ordaindu ditu, azkenen goleran. Eta, egia esan, lehenengo zati bukaera nahiko zaila intzegu, beraiek oso fuerte zeudelako eta mina handien digutelako. Zer falta izan zaio Ibarrako taldeari? Nik uste une oro partidua irakurtzea. Egia da, epaileek falten maila oso altu jarri dutela, eta guk ez dugu irakurtzen jakin, beraiek oso fuerte sartzezian baloi dibidututa, eta zentzu hortan aktitude aldetik igual pixkat indartxo gozian, eta ez dugu irakurtzen jakin, eta gero bestalde komentatu zutena. Beraien puntu fuertetan inditu akatsoiek, eta oso eroso sentitu kontraesoietan, eta adibide garbina lehenengo hiruak 2 baten kontra sartu izki dutela, eta pase batekin anulatu, eta iaia porteria utxen sartu dutela. Zentzu hortan akatsik handinak.